Hirujoketa zubietak 17 tanto behar zituzten finaleko txartela eskuratzeko eta kopuru horretara lehen bailen iritsi nahian gogotsu plazaratu ziren. Baina 10-4 aurreratu arren, lana gogotik egin behar izan zuten gero, Xala eta Zabaleta tanto bakar batera urbindu baitzitzaizkien, 11-10. Pilota motelagoa atera zuten Ibek eta Jose Javierrek eta arriskuan jarri zuten favoritoen garaipena. Geroxeago, Xalak sorbaldan min hartu zuen eta ezin izan zion atzelariari askorik lagundu. Zubietak eta Zabaletako oso partida ona jokatu zuten, pilotaka da bikainak jo zituzten biek ala biek. Hirujok sake errematearekin asmatuta, azken txanpa azkarra izatea lortu zuen. 10 tanto egin zituen liberoko aurrelariak, 22 eta 12 bukatu zuten. Hirujo eta Zubieta favorito izango dira igandeko finalean, aurkaria nork izango dituzten gaur gauean jakingo dute. Biharko partioan ea zer gertatzen den ikusi eta atorrena, ba, bueno, atorren bikotari egurra ematen saiatuko gara eta ja sta, ez.